Aspaldi, uruneko lurralde batean Salomon izeneko errege jakintsu bat bizi zen. Munduko txoko guztietatik etortzen zen jendearen epai jakintsuak entzutera. Hark guztiak harritzen zituzten arazoak argitzeko ospea zuen. Baina erregerik jakintsuenak ere aurre egiten zien konponbide ezinezkoak ziruditen erronkei. Egun batean, bihotza usteko kasu bat iritsi zitzaion. Bi emakume zeuden Salomonen aurrean, biak haur beraren ama zirela aldarrikatuz. Haurra txikia eta errugabea zen eta haren etorkizuna airean zegoen. Emakume bakoitzak gogotsu defendatu zuen bere aldea, maitasun eta galeraren istorioak ehunduz. Ezinezkoa zen jakitean nork zioen egia. Auzitegia isilik zegoen, tentsioz beteta, denek erregeak nola erabakiko zuen pentsatzen zutela. Salomon behatu zuten jakituria mirari baten zain. Arreta zentzun ondoren, Salomon erregeak hitz egin zuen haren ahotsa argi eta irmo. Ezpata bat eskatu zuen. Karri ezpata bat agindu zuen eta bizirik dagoen aurra bizatitan banatu. Eman erdia emakume bakoitzari. Harritzeko oihu bat entzun zen jendetzan. Nola proposatu zezakeen errege jakintsuak hain gauza izugarria. Ziur, hau birakrudel bat zen injustizia ekaitz bat. Jendea marmarka ari zen haren hitzek harrituta. Uste zuten haren jakituria ospetsuak huts egin zuela une zail honetan. Nola onar zezakeen benetako ama batek hain ekintza beldurgarri bat. Baina orduan zerbait apartekoa gertatu zen. Emakumetako batek beldurrez eta malkoz betetako aurpegiarekin oihu egin zuen. Ez, jauna, mesedez. Erregutu zuen haren ahotsa dardarka. Ez egin kalte aurrari, emanari aurra, utzi aurrari bizi. Haren aurrarekiko maitasuna hain zen indartsua, non nahiago zuen erabat eman zaurituta ikusi baino. Aurra bizi zedin nahi zuen nork hasiko zuen kontuan izan gabe. Bigarren emakumeak, ordea, ez zuen ezer esan. Burua baietz egin zuen aurra banatzeko ideiarekin pozik zirudien. Lasai onartu zuen erregearen proposamen izugarria. Ez zirudien aurraren bizitzaz kezkatzen, bakarrik bere justu zatia lortzeaz. Salomon erregearen Espainetan irribarre jakintsu bat agertu zen. Nahasmen ekaitza ikusi zuen. Eman bizirik dagoen aurraleen emakumeari, adierazi zuen. Hura da benetako ama. Auzitegiak arnas hartu zuen kolektiboki, harintze eta harriduraz. Salomonen jakituriak berriro distira egin zuen. Aurra benetan maite zuen emakumeak bere bihotza erakutsi zuen. Dena usteko prest zegoen, baita bere eskubidea ere, aurra babesteko. Haren ekintza altruistak ama maitasun hutsaz sortua, egia berehala agerian utzi zuen. Beste emakumearen axolagabekeriak haren iruzurra frogatu zuen. Istorio honek bizitzako ekaitzei buruzko ikasgai indartsu bat irakasten digu. Batzuetan, gauzak larriak, bidegabeak edo baita ezinezkoak dirudite. Biraka dabilen ekaitz baten erdian sentitzen gara agian argi ikusteko gai ez garela. Baina Salomon erregearen antzera askotan itxura baino sakonago begiratu behar dugu. Benetako amak ez zuen borroka bat irabazi nahi, maitasun eta egia sakoneko leku batetik jokatu zuen. Eta une horretan nahasmen ekaitza hautsi zen eta egiaren eguzkia agertu zen. Bizitzak erronka ugari jarriko dizkigu bidean, gure pazientzia eta gure bihotzak probatuz. Zailtasunen aurrean zaudenean, gogoratu istorio hau. Ez zaitez engainatu itxura azalekoek edo erabaki gogorrek. Batzuetan, berriro eguzkia aurkitzeko bidea benetako zaintza, sakrifizio eta zuzena denarekiko konpromiso tinkoaren bidez da. Egin aurre zure ekaitzei bihotz zintzo batekin eta beti aurkituko duzu argirako bidea. Erpidetu Baskuere porra betiko egiak irakasten dizkiguten istorio mitiko gehiago ikusteko.